Inka proiektuak aztertzen du GAFAM, Ameriketako korporazio teknologiko erraldoiek, alegia Google, Amazon, Facebook, Apple eta Microsoftek Europan duten eragina, eta zehazki 3 ardatz aztertzen ditu. Europako demokrazian, Europako ekonomian eta Europako kulturan duten eragina. Proiektuak 3 urte eta erdiko iraupena izan du, eta Europako 9 herrialdeetako 30 bat ikertzaile aritu gara, azken finean ikuspegi zientifiko batetik aztertzen ea GAFAM enpresa erraldoi teknologiko amerikar hauek zenbaterainoko hegemonia izaera izan duten. Argi ikusten dena korporazio teknologiko erraldoi hauek bere funtzionamenduaren atzean oso kritikagarriak diren jarduerak egiten dituztela. Albiste faltsuak edo fake newsak etengabeak dira, gardeltasun falta egozten zaie, erabiltzaileen pribatutasuna urratzea ere behin eta berriz egiten duten zerbait da, monopolio jarrerak dituzte bere funtzionamenduaren atzean, lobby politiko lan handia egiten dute, eta azkenean hor, beraien botere ekonomiko erraldoi hori baliatzen dute botere politikoa lortzeko. Europako ikerketa proiektu bat izan den neurrian, proiektuak eman dituna da, bere emaitza zientifiko estandarrak nolabait, argitalpen zientifikoak eta bar. Baina proiektu honek badauka ere bere berezitasun bat, izan ere publiko orokorra oso presente izan duen proiektu bat izan da, eta orduan proiektuan garatu da bai erakusketa bat, ibiltaria izango dena Europako hainbat hirietan zehar, eta baita ere izan dugu zortea dokumental baten ekoizpena egiteko, eta ulertzen dugu proiektu honen ondarea izango dela, datozen hilabete eta urteetan dokumental hori hainbat herrialdeetako zinema eta aretoetan ikusgai izango delako.